Berak giza balioak aipatu zituen, baina baita ere beste zerbait autoritatearekiko errespetu falta. Noski, baina hori bera arazo izango da, ez? Bera da lehendakaria eta zein da arazoa, ez dugula autoritateik. Eta hori zergaitik botatzen da, o zergaitik gertatzen da. Osatu duzun jendarteak, autoridadea, galdu egin duelako, eta berriro izango dut, edo bestera batetara izango dut, gazteengan dagoen politika ofizialarekiko distantziamendua gero eta handiagoa da. Eta nor du horren errua? Klase politikoak, konbentzionala den klase politikoak, sarmoiak egiten duenak, jendearen arazoak konpontzen ez dituenak, gaztei engainatu duenak, gaztei esan diona urteetan zehar, orain neoliberalismoari buruz hitz egingo dut, abereneko goiak egiten dio kontestuari erreparazioa. Hemen jendeari, hemen Euskal Herrian eta Europa osoan jendeari esan zaio, zu lasai, zuk ikasi, masterrak egin, hizkuntzak ikasi eta zoriontsu izango zera. Lehen aipatu du datua, eguneko 12 hiru probintzietan pentsatzen du bere guraso baino zoriontsu izango dela. Eta gero hori egin dutenean zer eskaini zaio? Telepizzak motor batean banatzea, kanpora jutea, lan egitera, eta horrek sortzen du giro bat. Horrek justifikatzen du gertatzen? Ez, hor tartean arazoak ez dira horiek, arazoak dira gainera elementu antisozialak sartzen dira, eta elementu horiek aprobetxatzen dute. Egon daiteken giro hori beste gauza batzuk egiteko. Gauza bat esan bukatzeko hau, ez? Ni goratzen dut udarara junginela, Erkoreka jaunak esatez, ezker independentistak zuela kanpaina bat ertzaintzaren kontra goratuko esate. Bueno, orain, 3 hilabete beranduago zer esan du. Ezker independentistak ez duela zerikusirik, atxilotuak ez dutela zerikusirik gurekin. Zergaitik egiten da halako hausnarketa gezurretan oinarritakoa, beraiek galdetu behar zaie.